Gaurko kiroletik saioan Julen Aginagalde elkarrizketatuko dugu Bidasoako itzulera eta denboraldi berri honetara begira badauzkaten erronkak gertutik ezagutzeko. Zure burua hemen. Ilusio handiakin datorrez, egia esan. Urteak ziren beti buruan nakala ez, azkenean bertan bukatzea eta hola sortatu da, egia esan oso konten ez, taldekidekin primeran, talde oso polita dago, giro oso ona, jokatzeko forma ere oso asimilauta daukatena eta ahalik eta gehien egiten taldera bat egiteko. Zergatik hartu zenuen etxera itzultzeko erabaki hori, zer bultzatu zintuen? Gauza asko, familia batez ere, ilusioa, ez beti bertan hasi eta bertan bukatzeko ilusionakan eta egia esan alde hortatik oso konten dago. Ia 20 urte eskubaloi profesionalaren munduan sartu zinenetik, jokalari gisa imaginatzen dut asko aldatu zarela, ez da? Bai, segurazki bai, horra hasi nintzenetik edo jo nintzenetik, makina bat urte pasadi eta, ni uste dut, nahiz eta posizio berean jolastu pixka aldatu naizela, bertan jokatzeko forman ere aldaketa egon dira, kirolari bezala, pertsona bezala, ni uste dut, jokalari desberdina gehala, baina, ni saiatuko naizen ben alduten guztia taldeari ematen. Urte guzti hauetan ikusi zaitugu, bai titulu ezberdinak lortzen, talde ezberdinetatik pasatzen, baina beti Irunen bandera mundu osoan zehar eraman duzu ez, igual hori izan da utzi duzun irudi bereziena. Bai, izan daiteke ez, esan barra da baitaren nik ez dutela inoz eraman egin diatela beti eta sortez holako momentutan gertu dut jendea eta beraiek baitere holako banderaekin holako laguntza eman diate eta beti polita izan da bukatzea. Aurreko denboraldiaren amaiera berezia izan zen, koronavirusaren kontu guztiarengatik, ez dakitzuk nola bizi izan zenuen? Ligan adioz genekin entzela bukatuko eta Championsen baitara pentsatzen nuen ala izango zala, ez? Baina pixkat luzatu nintzen erabakia eta, egia esan, pixkat txip aldaketan gainera jakinda onera etortzen nintzela, lanean hasi, jarraitu forman egoten altzen moduan eta behin jakinda han bukatuko nula, bertan Bidasoarekin pentsatzen egia esan. Klub berean urte asko eman zenituen, ez dakit aldaketa hori zuretzat zerbait suposatu zuen, joko mota ezberdina da, nola egokitu zaren aldaketa horretara? Joko forma desberdina da, baina gutxienez partidu asko ikusiak genituen, hori aurreratu honekan, eta egia esan jokalariek argi dakatena ez, beste kideek bere ikusita erraxago izaten da, eta ahalik eta gehien egiten ez ahalik eta azkarren egokitzeko. Aurre denboraldiko partiduekin zen entrenamenduekin hasi zarete, ez dakit nola ikusten duzun taldea denboraldi berri honetara begira? Pixkanaka joan gara ez, amistoso hauetan, ondo bukatu du nik uste dut azkeneko partidu horrekin, eta nistu pres gaudela ez, badakigu kompetizioa zeharo ezberdina dela ez, batzutan aurre denboraldia gauza bat da, eta kompetizio bestea, eta nistu dut jendea irrikitan dago baloia martxan jartzeko. Denboraldi berriari begira gauza asko oraindik kolokan daude, baina ez dakit nola ikusten duzu asko aldatuko da denboraldia, oso arraroa izango da. Ikusiko hendik ez gara hasi eta badakigu arazoak izaten nahi diela, ez, COVID-aren dela eta egintxe bertan ez dakigu Frantziara joango gara, ostegunean ez gara joango, horretik pixkat airean dago, baina gure esku gauza bakarra da tope prestatzia, dena normal joango balditz bezala egitea eta etortzen dena etor dadila. Gainera taldeak berriro Europan jokatzeko aukera hori izango du, hor ere gauzak oraindik komentatzen zenuen bezala, kolokan daude ez da? Argi dago dena, ez, ligan Europan dena pixka kolokan dago, mundu guztian bezala ez esateko, eta orduan etortzen den bezala hartu beharko dira gauzak, baina gutxienez ilusioekin gaude hemen entrenatzu ahal izan dugu baldintza honetan, eta gustora gaude eta hasteko prest, eta etortzen den etor daile. Imaginatzen dut jokalarientzat konpromisoa izango dela ez, aldi batetik liga prestatzea, bestetik Europa, konpromiso asko dira, partidu asko, entrenamendu asko eta aurre egiteko indarra behar da, ez da? Baina ni uste dut talde politak gaula, gazteak baita ere gogorrari dire bultzatzen, eta ni uste dut talde orokorrean talde politak gaula eta espero dut hori pistan ere guztia.
Liga honetako, urte honetako beste berezitasunetako bat, jarraitzaileak amaietan egotea edo ez izango da, ez indar hori nabaritzen duzue jarraitzaileak bertan dauzkazutenean? Bai, nik uste dut baietz, ez da batez ere hartalekun, ez beste kantxa batzutan, ez da asko somatuko, baina gu hemen baikigu gure indar handinetakoa hartaleku dela, gure zalegoa, eta alde hortatik handikap txiki bat dago, baina, nahiz eta batzutan ez bertan egon, gainan sentitzen ditugu, eta bere ingatik saietuko gara ahalik eta horren egiten. Eta denboraldi honetara begira, ez dakit nola laburbilduko zenituen, orokorrean klubaren helburuak zeintzuk dira? Bentxe bertan gu buruan dakaguna da atope iristia lehendaiziko partiduetara, gero ikusiko da egia esan. Ez dakit ez daren nola jarri objektiboak, gu beti pistara ateratzen garen bakoitzean, edo norri irabaztia eduki behar dugu helburu bezala, ikusiko da gero nola di joan dana, egia esan pixka tairean dago dena, minon, ni uste dut taldea ikusi dut oso talde irabazlea dela, eta alde hortatik primeran egokituko gara. Eta elkarrizketarekin amaitzeko Julen, ez dakit, Julen Agilagalde, urte luzez bidasoan ikusiko ote dugun, edo ze asmo dituzun etorkizunera begira? Ikusiko da, bentxe bertan ere ez dakik berez nola jolastuko dugu, ni oraingoz disfrutatzen nahi naiz, baita ere egokitzea eta beste gauza zen, eta ia esan oso gustora egokitzen nahi naiz, oso gustora aurkitzen naiz bai taldea, bai hirian, eta bai jolasten, beraz, ikusiko dugu ez guazen pausuz pauso, minon, ez da ere egungo amailera ikusten hori bertan. Primeran Julen, mila esker gure elkarrizketara entzategatik.